Kaixo, hemen gaude, bigarren programa hastear dago eta gurekin ditugu Divina Komedia eta Xarma Leone. Berri freskoekin gatoz, batzuk pixka bat hor peliagudoak edo esaten den moduan. Baina, zuekin ratu on bat pasatzeko, kriston gogoekin, beraz? Guazten astera? Ui, kaixo! Ai ama, espaldiko! Ez zaitxustetik. Zer moduz bikote? Oso ongi. Ongi? Bai, itzarri berri. Ja, bai? Bai, da txikulia. Hola, kasu kriston hor kardaua, etorri zarete divinak biak. Eman dut nire Herbal Essence. Guk indakok. Zure egindakoa? Bai, nik josi nuen ilorde hori, ilorde hau de hecho eskuz horretak. Si o no? Ni de puta niña. Ah, vale. Ego, zenbat ordu eraman dituzu hor. Baina momentu batean. Normal. Bai, no, hau bai da zuk eginekoa. Bai, notetan da. Ia ez, baina Luka bai. Bueno, ia hemen trentzita hauek. Bai, trentzitak bai. Un detalle. Ez hau bai, hau da, Hori superguai. bakero bat moztuta. Claro. Eta baita kamisa bat, baina moztuta gauzak jarrita. Kustomizada. Claro. Txikitan zinen olako neskatxo neik keda segundanak trensak eitzen. Bai. Utzi eitzen Bai, trensak. nik Utzi ulia, betidanik. trensa. Eskulanak. Nik uten nintzen aurrezkuntzan ez, lehenengo ziklon, egunero neon loka con papiroflexia. Bai. Origami. Origami, bai. Fíjate. Osa, iten un egun baten, una caja que se abre eta kize dauke. Nikokin hoben nire fasia, bai. Hoi ba. Muy LGBT. Bai. Zukin josu? Bai. Ni izaten ari naiz, orain, duela gutxi hasi nintzen eskulanak eta egiten txikia Bai, nintzen, oso nei- txarra nintzen, oso txarra. Oh, ni nintzen txarra, baina itxan ditu. A ber, ni egin bai, baina, sabes, nire usain zaidan gauzak egitea ongi etortzen baldin baziztaizidan, bestela, frustrazio pixka bat daukan. Nik uste dut LGTB haurtzaroaren 3 markak eskulanari dagokionez diela ulian trentzak eitxia, loratxuekin pulserak eitxia. Ai, loretxoen Vale. pulserak bai, fijo. Eta bebai egitea como mendiko edo lurreko gauzekin koloniak. En plan, saltu 6 lore pote baten eta Bai. egin agua de rosas. Bueno, nik egiten dut oraindik hori. Ni crema de caléndula. Calendula crema? Hombre, ahí está, para la dermatitis. Mira, flipas, ukitu hau. Que ni daukot, bueno, aguante. Ah, ya. La piel. Que ni daukot La piel, dermatitis. ¿Ves? Qué lisa la tiene. Eta nola Nore, egiten duzuen, mendiko onjuekin? Ez, kalendularekin, Claro, cera de abeja. Cera virgen de abeja, Bai, eta eta cera de aceite abeja de Ahí oliva. está, ahí está. Todo virgen. Ahí está. Bai. Nondik ateratzen Eta duzu, zezu ja, Amonaren errezeta. Tamona nun bada? Amona da... Ostia, berez, no... Berez ez dakit, Atarrabian bizi da, baina jaioko zen... Ez dakit ez. Etxabarrin. Etxabarrikoa? Que va. Sería dos chamanas Nere- hippies. Nere... Ni Nola daukat cera de toke abeja? bat. Nola cera de abeja? Cera de abeja. Esaten duzu, erlantzian eskua eta atera. Ez, ai ama, hoi erositzen da bloke bat. Ah, no, muy naturista, muy tal, baina gero la cera eroskia. Kalendula. Kalendula hartu zestatxo batekin. Olako, oz batekin, panoramix Bai. moduan. Bai, no, gainera eski kalendula, eske badago edo no, ondain Bai. masiba da superpolita, Bai, da total. margarita, Naranja. laranja, kororetako laranja bat bezala. Bai, zure, bai, eski Naranja izango da da, kalendulagatik. Ni haugot kalendulazko oliba. Bai, Ni lagun batekin amak egin ja. bueno, berdina da, Bai. olioa egiten da, zerarik Hori da. gabe, zera virgenik gabe, eta da Claro. hori. Pues, Gaur baina... Nafarroako bufoian, la botika da dagoela. Egia da, hasi gara Herboristeria. eta hori da. La botika Bai, da bai. dagoela. Beste Bai. olako potajeik eitzen dituzuena, zuentzat. Baita ere, Tipula txampu barruan. ez, baina krema San Juan ere egiten dut, eta hori Krema erretzen zarenean, San Juan, bakizu San Juan, eski ez dakit nola ditzen San den Juan berez. erra intzan, santua. Bai, baina San Juan dauan hartzen da, Romero. Romero? Ez? Laurel. Ez, Voy a tirar. a tope, a Tomillo, tope. albahaca, Ez, horiekin egiten dut Oregano, bai. infusioak egiten ditut horiekin. Baina ez hau da lore hori bat. eta- Oreganoakin itxosu infusio. Oreganoarekin egin daiteke infusioa. Sí. Bai. Korreka. Bai. Vale. Mezclado con otras cosas, baina bai. Ah, vale. Baina bai, denetari, Eta krema San Juanera ze hostia da. Da, egiten duzu berdina, utzen duzu ilargi ziklo oso bat, mazeratzen... Ezin jozu esan... Ya nos ponemos mística. Ezin jozu No, esan no, denbora neurri normal bat. berrogei egun
Baina ez gutxi du gora balio behera. gaur jartzea, No, Izan izan behar dira duzu Ilargi berria. hori San da. Juan gauan. San Jacobo San egunean. Jacobo. Jakobok ikiko ditugu. Bueno, aldatuko dugu Ez gaia. nire nabil pentsatzen olako gauza como primitibo txamaniko bat, ritualkiko bat, LGTB. nik egiten duena, nik ez dut ditzen ez da? Nik nau gogorki sartuta 21. mendean, eta Bai. sinesten dut bakarrik zientzia. Teknologian eta zientzia. Ja. Eta gaixorik nabenean nire iPhonea jartzen dut zabelean, eta sendatzen nabenean. Sobrao, Vibra horiekin. Berotasune. Eta nau, esteril perdida. Esteril, Con las bueno. ondas delta. Hobeto, Hombre, ze hombre. daukagu poblazio Bai. gehiegi munduan, así Total, bai. que ez Eta du aurrezten behar. dut la ligadura de trampas. Eso es, Horixe da. listo, es que es un win-win. Dena dago, dena da. Gehiagizko Bai. poblazioa. Bai, bai, bai. Hortara dator. Ana Hortara Obregón. de nola! Xarma, nola hartzen ari Tirando! zaren, hemen! Josi eta josi. Kosturera. Baina, Ana Obregón, sartuko dugu gaur? Venga, sartuko dugu Bai. gaur. Ez etorren gaur, baina sartuko dugu gaur. Tia. Alio! Tia. Ez, oso ongi, oso ongi. Egitaraua. Sartuko dugu, ze eske egia da ezin dugula Momentu da. burutik. Hombre, Ana Obregón badabile eitzen ritualak eta posimak eta alkimiak bere etxea eta Beneko. magiak. Eske orain Bai, kontatu bai, bai. didate, ez dela bakarrik. Hau esenekien. Bai, da, el tercer advenimiento. Bai, Da, da, gazte santua. Claro. Da, umearen berpizkundea. Bai? umeak nahizuela... Hoi da. Bai, bai. A ver, magia. Eta, eta dau capítulo 3, porque, a ver, gure ikusentzulenentzat... Bai, esan guazen digau, kontekstualizatzera. Da trilogia bat, porque lehenengo kapitulua da, ze hostia dabil Ana Obregón 70 urtekin Miamin ume bat erosi berri gestazio subrogatu bidez. Zetarako nahi du ume hori? Ez dauko, ez hobeto egiteko, ez dauko sudoku bat etxean. Bueno, bigarren kapitulua izan zen, nire semia, minbizi ziltzena gaixua, utzi zauen bere testamenduan olako frasko txiki bat bere espermarekin kongelatuta. Eta erabili dugu materia hau, gestante batekin, nire biloba sortzeko. Nire semearen... Seme alaba. Semearen alaba biologikoa Bai. izango zen pertsona, que dices, vale. Eta hori hirugarren kapitulua Hau ez dakit, ba. egon da Alessandro Lecchio, Bai, bere zela bere ex-senarra esaten Marka hau dana tipa honek inventau dau, ez dau testamentuik, ez dau poteik, ez dau ezer. Te cagas, pleito. Pleito, esan ekiten, ni bai, da, I have my nose on the news. I see! Ostras, baina ze locura da. Oixe da, que nik uste dut dala... Osea, ez dakit egia den Ez dakit nondik den, hasi. porque berdin jat, Ja. baina nik uste dut Lecchio Obregón familiak xurgatu bidauela pleito honek daukon zuku mediatiko guztia, eta atera bihatzala kristoneko diru, aldaben diru guztia. Eta imaginatu aurtxo hau, jaiotzen denean, eta kriston... No, jaio da, ja. Osea, jaio da. Da, Baina bueno. azten denean, Bai. kristonen erdian, esko, Ja, erosi amia zute... No, espliko bihotzie bere genealogia eta eman bihotza neurisma bat. Normal. Eske bihotzeko emango diot, Sartu bidean el Hare Krishna, Wow. del shock. Wow. que le va a dar. Baina, bueno, capítulo 3.5, badau beste bat. Ez da posible. Nun. Zein? Enkargauta. Miami. Eh? Beste baby bat enkargauta? Tarragona da bigarrena. Ez dakit Tarragona, nola. Miami. No, badau beste ume bat dau bidean. Ez da posible. Badau beste bat umean. Eta hau baita ere da testamentuaren asuntoa. Hau igual edo dauko movida bere- bat, hau igual- Bere alutik ateratzen ez den desia bat. Claro. Da, hostia, qué buena hori, titular. ¿Sabes? No me sale del coño, pues lo que no me sale Pues del ya coño. está. Lo que no me sale del coño me lo compro en eBay. Guau. Hoi da. Wow. No, hau da, igual dauko bere kondaira propioa, edo igual ez dauko, edo igual da la parejita, ese gondain bakarrik. Claro, mítico. claro. Que oye! Ojo, Ojo, cuidado. ume honen arazuetako bat, izan bi esan, adin oso goiz baten bakarrik gelditzea ambito familiarrean. Orduan, igual Anai arrebaren bat, bai. ez jako minek itxan. Ai, baina esaten Digo, Behin en plan, hilda, igual zateo, pues. no, por rascar lo bueno, en plan, porque da, Ya, hain ya, tragikoa ya. egoera, Qué non, bueno. oie, igual bi anai arreba honek oindala, osea, 20 urte barro, esaten dabe, oye, pues menos mal ez la bakarrik. A ber, inciso, aluetei buruz hitz egiten ari gara, Bai. eta alu bat duzu hor toki, Kaixo. porque me egunon. encantaría. Hau da, ez da alu bat.
Osea, Segatik okiko, nahi bat esatia, segatik pentsatzen duzun nik okiko nukela esternoian, nire bular erdian alua bat eta bulba bat tatuatuta. Pues pixka bat, aluak dira mundurik hori da. El origen del mundo. El origen del mundo eta una cosa super ultra, mega ultra poderosa, orduan hor zure boterea hor proiektatzeko. Niako boteria de sobra, eskerrik asko. Badakit, baina guan zure alutik proiektatzen bali moduzu. Niako nire alua oso ondo jarraitxea betok izan, hau gezurra da. Eta... Hau ez da egia eta aluen soberaniarekiko errespetu handia daukadan einean. Hau da nire amonak, bere bizitza zuan, eraman duen txintxilikari bat, perlatxo, erdikoa da perla bat, hola... Malko forma duen perla bat. Bai, daukot argazki bat. Bai, bazenekin. No, bai da. Eta egin nauen momentuan, fan nintzen nire arrebana, esaten, beira zuti tatuaje joan, beira zupolitza zuten. Dozu alua bat. Ja, baina, zuk ez zenun ikusita esan. Ez nahen pentsau. Eta heldu nintzen eta nire alaba. Nire arreban lehenengo komenteixoa da, egon eixilek, miren begoña. Pero me encantaría alu bat hori izatea. Ez da nire amonaren, da txiste oso hona esatea da nire amonan alua. Baina ez da nire amonan txintxilikaria. Que guai. Bai. Igual Obregonena jarri barko dugu hor. Igual Obregonek, enbede hasi alkimia egiten genealogiarekin, egin daiteke, olako rekuerdo politx bat simbolikoki bat. Hori da. Inorren bizita... Kompromesu baten jarri da. Ez gestanteana, ez sumiana, ez beria propioa, me caben la mar. Baina, bueno... Me cago en leche. Bai, no, ordoia. Nostalgian temia oso gorra da eta oso sakona da, eta igual ez gaude testu inguru egokian sartzeko. Ja. Porque esan en plan, ez duten hartu behar kritikarik ez badator bere semea alabak galdu dituen ama batetik. Baina, a ber. Baina ez gaude hitz egiten horri buruz, ari gara hitz egiten... Gestazio. Hori da. Total. Bai, que gestantia egin jotzi elkarrizketa bat. Bai, eta zer dio? Badakit dauela. Baina, en plan, prentxak. Bai, eta atera daue, hau da sensazionalismo. Prentxak gurpil bat. Hau da sensazionalismo, baina gorena. Esan da bie, entrevista, portadón, la gestante de Ana Obregón, ez dakit, Pepa Pérez, egin juzko elkarrizketa, eta dau tipia, albornoz baten, diadema batekin, ematen dau Homer Simpson, pertsona hau, portadian, que seguro dala emakume maitxagarri bat bere bizita eta bere gauzak egiko dituena, baina aukeratu da bien argazkixa portabarretarako, da tan sumamente sensacionalista, que elkarrizketa horrek ez badau esaten behar zuen. Horixe da? Ja, ez que... Baina, es el mercado, amigos. Bai, txenoa eta deriz bezala... Total txenoa. Total txenoa, haustura den ondoan. Bai, hori da. Haustura, esaten da? Outfit horiek gero, bai, ez norbaitekin hautsi, ez? Norbaitekin apurtu. Bai, apurketa. Bai, apurtu, haustura. Bai, Usta da kosetxa. Bai, ustea. Kalendula. Kalendula, klar, eski gaude hor, orain dikan. Hoixe da. Amatxo maitea. Bai, bueno, hemen lotu dugu goza guztiekin. Que Ana Obregón bióloga da. Ana Obregón bióloga da, bai. Ana Obregón duela... Toda la vida de Dios. Hacean praktika egiten, no? Hori da. Hori da. Ana Obregonen karrera oso berezixa da, porque izan zen aktoresa, eta... Ana 7. Bai. Hortik dator? Claro, hori da Ana Obregón. Hoy en día, Ana y 1,5. Claro, faltan otros. Dabil bera preparatzen remakea bere kabuz. Baina hasi zen Ana y los 7. Zazpizaten dituela. Ana y los 7, reboot. Horixe da. Nostalgiak saldu eta gero Netflixera bidali, eta hain miniserie, eta hain biografia. Soy Georgina. Horixe da. Georgina, soy Ana Obregón. Beste semeekiko beste erlazio kaotiko bat Georginarena, una lastima. Bai. Una lastima, loian bego. Bueno, semeekiko, eta... Semia, ilja. Bai, Georgina eta Cristiano izan bazituzten Biki. Eta bat hile intzen aurdunaldian. Bai. Baina. Angel deitzen zen. No. Ez que begira. Ez da, nire ardura da, etortzea Nafarroako bufoiraren platora, eta egia soilik. Eta zerbitatea. Georgina, da pertsona bat, maitagarrixa. Nik ditxula bere bizitza eta dauko, bere gauza eta dauko eta tal. Eta esan behar dudan gauza, printzipioz oso itxusia da, baina badugu evidentzia fundamentatzeko. Zu ikusten badazu Soy Georgina temporada 2,
eduki horren 80%, 85%, Bai. doia dedikatuta umearen eriotza gaixoei. Bai. Que dices, normala. Nik bigarren kapitulun utzi nun, Ah, no, nik ez Lo dut hartu ikusi, du. baina konta guztia. Vale. Esate duzu, esperientzia oso gogorra da, Bai. gogoratzekoa, asko da bitzeiteko, oin bai, trance hori dana pasatia Netflixen kamaren aurrean, da mugimendu empresarial ikaragarri Pero bat! claro. Hostia. Mugimendu empresarial ikaragarri. Pero las mujeres, Claro. pero las mujeres facturan. Literalmente, Hori da. wow! Bai! Wow! Remix Feat Georgina. Bai. Horixe, eta bigarrena, da, ume hori esan Angel deitzen. Ez? Ume hori deitu izan da Angel modu postumo batean. Claro. Ume hori Rollo zerura hildako. joan Claro. denez, erabaki dute En serio? Angel deitzea. Que ez jat pentsatzen, ez politxa, ez itxusia. Pentsaten jat, gauza bat. Zeuek, zeuen etxian, Ja? bildu zeuen iritzia. Bakoitzak? Es que... Porque, honestamente, Eta nola deitzen zen? Ez daukon, deitzen da Angel. Baina Oh, deitzen pues, da Angel, bai. honen ondorioz esan Ah, vale, osea, esan jaio didatenez. ziren eta den zuen, hau, eta hau bestea, eta hau Bai, hil bai. denez, eta joan denez Claro. zerura, Angel. Probablemente Ok. prozesu arduago baten Bai. ondorioz. Bai, Edo igual bai. ez, porque Georgina ikusita igual ez. Baina hori, nire iturriak igual ez die munduko fidagabienak, baina nik entzun dut hori. Vale. Nik entzun dut. Eski izenen gauza. Eta ez dakit nire iritzi partikularra Georginaren bizitza izorratzeko modukoa denik. Nik Ez. uste dut bera oso lasai da biela Bai. aldeiten bere txian, así que espekula honek epizkatzea. Bai. Arazorik gabe. Total. Jendia bere umiekin, dabileitzan, Nahi duena? hainba gauza. Eta moni, baten ari. Eske guztia da negozio orain. Bai. Masterchefeko Samantha bezala. No, ze, beste bat izan du? Subrogación, también? Ez baino, uf. Badakizu konta be. Konta. Zer. Bi gauza dauzke kontatzeko. Bat, izena, eta bestea, semea nola tratzen duen, No, sare ez da sozialetan. izena da, ez izena. Ez izena. Ez izena. Ah, eta nola ditzen da. Ni idea. Vale. Baina kontau. A ver, Ikusten lío. zule maite hori, kontau. A ber, nik uste dut hau izango dela berri bakarra, gaur Vale. tortuko duguna, zemen dago Semeak, mamia. izenak, vale. Bai. Samantha Masterchef. Samantha la Samantha mala. Vallejo La Duran. mala? La mala. Bai, Samantha ona da, Samantha Hudson. Hudson. Ah, vale. Orduan. Samantha la mala. Eukizon, seme bat. Bai. Ez? Zu jun zuzentzen zen, nik ez dakit oso ondo. Bai, Vale. ondo zoiez. Orduan, oain, Samanthan semei, beak, Samanthak, jarri zion ez izen, ez? Modura roskon. Eta esaten duzu, zeba Simpatikoa. en plan roskon, pues yo que sé. Pues, Goxoa. hoi da, goxoa en plan igual, jaio zanta mofletek zituen en plan, ui, un rosko. Bai. Bueno, ba, gauza da, jarri ziola roskon, sorpresarekin etortzen zalako, semea. Hau Ah, bere sorpresa. hitzetan, bere hitzetan. Bere hitzetan. Bai. Sorpresa ze dauke Down sindromea. Semeak. Ta Orduan, hitzentza hoi da roskon. sorpresa. Ta deitzentza roskon. Roskon. Eske izenak. Roskon. Eta bere izena egitaz izena? Hau Ez esan dakit, du izango berak, da esan du Jacinta. berak, hau. beak esan Bai, zuen. Niretzat es superofensibo, baina karo, esaten bali badu amak. No, esaten badu amak da igual de ofensivo. Ja, Pero bueno, roskon, da igual de sorpresa. ofensibo, baina... Da beste kapa bat. Baina, Ja. uf. No sorpresa. Uf. Mesedez. Que testu inguru cariñoso baten bada, baina ez dauko Claro, pintaik, ez. porque orain dator berriaren bigarren, albistearen bigarren partea. Vale. Sare sozialena? Vale. A ber, hau izan zan, A ber, baina deitzen dio roskon berari Roskon, bai, ratu bai. oro, oza, en Bai, plan, bai, bai. xarma, roskon. bai, Bai. sare Itxaso. sozialetan, en plan, Bai. Igotzen ditu bidixuak berakin A ber, sukaldatzen, roskon. eta hori, roskon, ekarri irina, roskon bi arrautza hemen. A ber, izena eta txarrena da gero entzitun. Ta dena da, Justifikazioak. A ber. A ber, roskon, baita ere da nahiko ridikulo, baina justifikazioak ja dira como nahiko ofensiboak. Que igual da zure modua errealitate hori, como Afrontatzeko. kariñuaz eta pairatzeko, bada soluzio bianak. Ana Obregonen bezala, zure umearen galera, egoera oso gogorra da. Zure umeak Down sindromea daukala konturatzea, ez da egoera gogorra, nire puta koña, baina ulertzen dut testu inguru sozialean, pertsona batentzat, adaptazio shock mental momentu bat hoi da. behar duela. Baina. Adaptazio horretatik irtetzeko modu bat aurkitu duzu. Umia erosi, roskon deitu. Metodo... Erosi. No, Ana Obregon, Samantha Villar. Vale. Ana Obregon, Samantha... Bixek daukie trauma bat. Bai. Ana Obregonek inau alkimia. Bai. Samantha Villar inau roskon. Metodoak badie. Arasua soluzionatzen dabe? Ja. Bueno, Ja. obiak Beai bazazen. bai. Fijo.
Behaiei bai, gero No, baina seme-alabei- metodo biak basa zen. Fijo. Claro, bai, Pero- beretzat bai, bea un poco egoísta. Bai, roski. Roski. Erroski. Ai, ama. Rosk Matthews. Pues ya está. Hoxe. Eta zer gertatzen da sare Bai, sozialetan? bai, Sare soziala, Bai. etxen, hasi zu, porque no sé yo si berdin esan behar deun. Bai, gozin ditxula bidixuak berakin, Bai? eta dala pixka bat... Bai, ez nik beste gauza desartu behar nun, rollo homofobia gauza eta... Homofobia? Bai. Baita ere horrek Bai. esartzen da? Ez dut ikusi, no, hemen dakitzuzu gehiago, Vale. Tira. Ba, bideo hauetan, ateratzen dira ez dakit, yo qué sé, bizkotxo bat iten. Bai. Ez dakit, ba, arrauta, no seke, ba, momentu baten esaten dio Samantak, Roskoni. Ez que me suena. Raro, bai. Esaten dio, Semeai, bai, oida, semeai, bale, barkau. bai. Semeai esaten dio. Zemuz gaur eskola, no seke, zerbait berezi egin dezue, eta behar esan du, bai, gaur euki deu, dantzaldi bat edo, en plan, un baile, ez? Eta esan dio, ai, ze ondo, no seke, eta dantza egin dezu, bai, eta zinekin egin dezu dantza, eta esaten du, mutil baten izena. Ez dakit, pues, Jacinto. Jacinto. Bai, Jacintokin, eta Samantak ikusten dio, eta esaten du, no, con un chico. Eta besteak oso pozik, en plan, inusente, total, bai, en plan, dantza hain edo ondo pasadeu. Ez, neskak mutilekin, eta mutilek neskakin, ez zion neskaik. Eta bestea... Adoctrinamiento. Ya Eta te beste digo. zer Adoctrinamiento de los niños. Eta gero Utzi, zeuen, Sare sexualidadia, sozialetan, ojo. umietatik at. Ah, macho, maitia, Sare ez sozialetan dikien zintzilikado. palorretakoa zenik. Bai, eta gero baita bronkak botatzen behai, roskon negarrez, eta bestea hola. Bai. Grabatzen eta gero Twitterra igotzen. Zer diozu? Bai, Bai, rollo Bai. disciplina. Bai. A ber, egia da, nik uste, osea, daude guraso batzuk, jasten izkietela, mezu batzuk haien seme-alabei, bai, sexualitateei buruz, bai, bai, jantzera hori buruz, edo, osea, Bai. rolaketa perpetuatzen, eta, bueno, nire beste egunean eskolan, aurrak, ni nengoen bizkarra ematen eginen lan bat egiten, eta haiek zeuden horre txeritak ditut antzerki klaseak. Horra, ni nengoen aur batekin, en plan, zehingo genuen horrezenetoki gainean, eta gainontzekoak begira, eta entzuten dituen aurrak, itxaso zer da, neska ala mutila? Eta bat, pues neska, eta ez, baina hien motza Ila, dauka. neska. Eta, flipaztu, ari zen. Bai, ondi da. Eta haiek osaien artean, nik utzi dituen, hor, eta gero batzutan hitz egiten dugu, pues tal, ikual, eta batean ere esan zidaten, ni hasieran pentsatzen nuen mutila zinela, COVID-ean, neukalako Bai, bete mazaria. claro. Zieten asko gorpia ikusten. Ile mota zen neukalako, ez zen neukalako, zera roxa eramaten, eta makillatu gabe joaten zinelako. Beira. Baina batzutan ikasketa Bai. testu ingurunetan, batzutan entzute duzu norbait, esaten como elkardizeta horietan beretan, no, baino ez dauka zer ikusi berda ez eta dices, venga, norbaitetara goiatzen, plan, batzutan badaz como iniziatiba onak umielatzea. Bai, eta gero, haien, nik iso interesgarria da gero gumeak behi haiek, gaino, Bai. familia estenietatik datozte orduan, ez, baina ez dute zerta makillatua egon bara, baina neske batek eraman dezake ez dakit, Bai. eta gero egiten dute, eta hitz egiten dute, baita ere, bai, osea, interesgarria da gero, baina, karo, egon bartzara hor... Adoctrinamiento. Porque imagínate ni naizela Samantha bat eta esaten dio, hori da, emakumeak ezin dira horrela joan, edo gizonak ez joan behar dira horrela, edo dena dela. Negerta uzita egiten, zeideako ensaiatzen neola, Bai. juten nintzen, ni Euskal Dantzak egon nahi ziten, Urte askoz. 5 urtetatik, batxi bi arte, orduan nahiko txo. Orduan esan nion niri dakasle izeo, indik harremana dauket. Esan nion, utziko diazu klasea juten ensaiatzeko, eta karo, ni juten nintzen, pelukaik ez ezer, eta takoiakin ensaiatzea. Eta zeuzken lehenengo, neska batzuk ja nahiko handik, 14-15 urte, horiekin dena ondo, eta gertatzen ziren txikitxok, 5 urte. Zer majoak. Orduan, ni hasten nintzen dantzan, eta ikusten ditun denak horre txoko baten, como, hola, ikusten superatentas, eta gero bukatzeakon, neon ni pues, paseándome con los tacones, hartu nun urbasoa, no seke, etorritza egiten neska bat, eta zenbaiten dezu dantza takoiekin? Eta nik, gustatzen zaitelako, bale, juten da korrika besten neskan bia, eta esaten dio, eta kitza esaten dio, eta de repente, nei buiaka, neskazea! Eta ni, etorri zan, eta juntan irakasleen gana, eta esan zion, baina mutilea, eta zebaiten do dantza takoiekin, eta irakasleek esan zion. Ez dakit galdetu behai, etorri zan, behar galdetu ziten, eta ni, gustatzen zaitelako, bale, oso ondo, no seke, eta jazta. Claro. Nik hortik atera nituen bi konklusiok izan ziren. Neska, oza, nik ja visibilitatea, check. Che, Osea, hombre, gaurko definitivamente. gaurko soziala, plana inda.
Gaurko lan egin da. Aktivismoa txek. Ohera, super lasai. Baina gero, bi konklusioa atera ditun. Bat, zehola, posibilitatea bere gurasongana jutea eta esatea, mutil bat ikusi dut takoiekin. Eta bere gurasako esatea, pues lo mal, no sé qué, hoi normala da, beak nahi du nahitea. Eta gero, beste, hoi da, zan gurasok esatea. Eta hoi nola da posible, no sé qué. Igual movida eta guzti eukitza Guztetan jakolako, si es que me lo ha dicho. Bai, baina... Bueno, gauza hoi da. bai, hori gertu daiteke, baina Bai. definitivamente entzungo du aion gurasoena, izango duela pisua hundiena, Bai. baina baita ere ikusi beste realitate bat. Claro. No, baina da, determinismo... Momentu hortan bere lagunekin sortu zen, como, Claro. ondo. Bai, da. eske aurrak Momentu oso- asumitzen dute, Total. jendea esan du, Total. eske aurrentzat izango da, aurrak asumitzen dute guztia, kriston naturaltasunarekin, guztia dira Osea, helduk esponjak baino zentzu beto. guztietan. Bai. Honetarako eta txarretarako, Claro. osea, baita ere, abusoak eta sentitzen dituztenean, haiek ere normaltzat hartzen dituzte. Total. Bai. Osea, txarretarako ere, azkenean, baina gauza Bai, honetarako... ez dakit ez edan mundua, Hori da. mundua da, hau. Hoi da. Hori da, oso ondo. hori da. Esperientziak sortzea. Zer gero Hori ja, da. heldu bezean, zuk daukezu esperientzia bat, Bai. zaku bat eta motxila bat, Hori da, kendu jozu motxila hori, hori da. heldu horrein. Hor bai, Que helduak hecho, ditugu arazoak. Claro. Que claro, anekdota honetatik ikus daiteke umiak zitsun precedentiak dala pertsona honek takoiak badaramatza, respuesta logikoa da, neska bat izatea. Porque hori egiten dauie zapatak, hauze determinismo sexual klase da. Bai. Orduan, bizi izan da pertsona hori normalean, non normala da, zure Bai, Bai, oinarri janzkeraren sexista bat aksesorio bazeuken. batek, zure janzkeraren Definizioa. aksesorio batek definizia zure Oinarri identitatea. sexista bat Bai. bazeuken bere diskursoa, baina azkenen normala da. No, Bai, no, bi bai, bi ez, urterekin claro. hasten gara, genero Claro, estereotipoak bai, bai, asimilatzen, bi urterekin zu. Mucho me parece. Ja. Eta gauza bat esan biet, porque badago mundu mailan diskurtso oso handi bat don LGBT komunitateak dabilitzen gauza arraruak umiekin. Ez gare bakarrak umiak bakien usten ari garenak. Ikusi ez Ez dugu esan, ez dugu esan roskon. Ez dugu egin umiekin olako trikimahioak, como la Obregón. Ez dugu umiek esaten ze izan bidien. Ez que, da, aukerak eskaintzea da. Precisamente kontrakua da, ume bati aukera bakar bat dagoela erakustea eta hori ez bada Claro, egiten hori da. kristoneko outsider arrotz bat izan behar dela. Hori da gauza arrarua. Claro. Normala da, Erakustea- bufe libre batengaz, gurozu araixa, gurozu peskaua, gurozu ensalada. Edo Bestia da, Total. bufe libre batengaz, baina medikuak esan dagoenez daukatzula pitilina, janbio oso hau edo esatu ditu tiro bat aguan. Hori da gauza turbioa. Claro. Bueno, No, total. sin más. Ba, bai. Bai. Hoxe da. Fíjate, liberando. Esan nik beste gauza bat Samantha. Bai, Samantarena bai, eta gero, bai, Bueno, ez dauko gauza bat, baina da askoz be seriotasun gutxiduna, así que gure Vale. oso zen Vale, como algo hobeto, solemne, hobeto. así le nao. ez, solemne hemenez. Badau, Samantha Masterchef. Da Bai. pertsona hau daukola aurpegiko muskulo guztiak kontrairutan momentu orotan, ez dakit fijau sarietan. Bai. Igual Baina dauko botox. espresio bat Pentsatu como da. oso... Baina da botoxaren Bai. aurkakoa, du como tentsioan. Bai. Igual da botoxa baino, como antzinean jartzen Bai. zana. Antzinaroan jartzen zana. Petroleo. Hoixe da, asbestos. Eta badau konspirazio bat Twitterren kristondi berdik adeixa dela Samantha Masterchef dao Masterchefen entxufe bidez eta ez dakizuk aldatzen. Eta hau dau jendia segimientuak egiten eta daz froga mordo bat. Begira, TikTok. Ez diozu inoiz sukaldatzen ikusi? propongo exponer. Samantha Villarren Masterchefen sketch guztietan dau froga bat non epaileak sartzen die taldei laguntzera. Ahí está. Beti daz bi talde, beti daz hiru epaile. Sartzen da Samantha? Inoiz. Beti da Samanthak erabakitzen dauena, beste Epailea. epaileak nora doiatz. Inoiz ez dauzuk aldatu. Bai. Tipo bat epaile bat doianian zure maila laguntzera zure fratelakin, igual Jordi Cruzek esaten zu, honi falta jako pimienta edo, honi falta jako ez dakiz edo, frogatu dozu hau kozinatzea hemen, Samanthak esaten zu, bota zen moduz? Onda zen, inoiz ezer janariarekiko relatiboa dena. Ja. Hirugarren froga, Samanthak ingo zauen bere Instagramera bidixo bat bere restaurantian, Badauka Tasan, jatetxea? bai, bere jatetxean, eta zain timelapse bat, bi ordukoa, de sukaldian gauzak gertatzen. Eta zazen, como bost sukaldari gauzak itxen, eta Samantha, bi ordu osoak begira zuri, begira hone, begira bestiai, ezauen ez erukitzen. Eta azkenengo froga eta nire gogokuena. Bai, esan? Da, Samantha Masterchef gozo bena, bere Instagramera, kozina tutorial doa. Zuk ikusi dozu hau?
A ber, Hau da sinestezina. alimento Zareten estrella. nahiko El fan aguacate. Samantha. Bai. No, ez que hau da nire konspirazioik, mundu konspirazioik gokela. Samantha Masterchefek ego zofen bere Instagramera bixu bat dela. Gaur nirekin egin behar dugu afaria. Hau da, nire afari estrella. Hau da, Superafari, nire gauza Cuatro nutritiboa, estrellas Michelin. erreixa, hori da. Hartzen dugu aguakate bat, hartzen dugu laban bat, eta esan dugu, hartu aguakatea eta moztu erditik. Eta kontuz, ez moztu bezua, moztu aguakatea. Mozten da, eta esan dugu, oin atera aguakatea pipia erditxik. Kentzeo eta Super pipia. teknika. Oin hartzeozu binagareta bat, daukolaia lehendik preparauta, betetzen dozu ezurran huekua, osua, binagaretiakin, eta hemen da unia farixa, hartu kutsara bat, eta bat. ¿Qué dices? Hau da. Baiet. Baina, Baina beak, eta gaina tipiak zaten dau, como si fuera el Saltzen, bulli. claro. Hau da, El bulli. zure bizitza, buah, hau ni beti ni, ni ez Osea, nizuz my number one Una proba. producción gainera. Ikaragarri. Kamara bat beha, Samantha. bueno, oingo afarien. Eta bideoietan timelapsena, Bai. dau klip bat, agertzen dela zartagi bat oliokin, eta ikusen da oliok islatzen dola beste pertsona bat. Ez bea. Egisa da, gainera islatzen da, ez dala... Oye, hemen dago kriston No, konspirazioa, ikusten Hombre. Ni dut. normalian konspiranoide jendia dana, ez dut, mira, utzi bakian baina. Hemendik bukatuko zu esanez, Samantha Villar da, ez? Bai, dela Emma Dela Rajoy. reptiliana, edo horrelako Ojo, zerbait. Ze Ojo, espresio dela. Claro. Samantha Vallejo najera, Samantha Villar da de Conexión Samantha, barkatu. Ah, vale. Ah, ya da, La pues mejor. Samantha enorme hori. 21 días, También habrá bai. otra cosa. Hogeta bat egun porruak erratzen. Eta hori deitzen diote lana. Bai, hori da nire bizitza. Honi deitzen diogu lana. Hemenek egiten dut aktualidad candente. Bai. Samantha Vallejo najera da M. Rajoy. Da, M. Hori Rajoy. da- Conclusión. Hori da nire posturik Resumen. fidagarriena. Ze guai. Bai. Eta Roskon, daude Eta bai, Roskon? daude bai sortuta horti. Rascón. Dau paraíso Está fiskal chupando bat. Gure dau bere Roskuan Ai, sartuta. Dios mío. Ui, quemado. Bueno, joango gara ikusten nola eboluzionatzen duen guzti hau, eh? Niko, Bai. ez bakarrikana obregonena, bai, Samantha ere hemen daukagu beste bidezko bat, Sukaldaritza. Hori da, jarraituko dugu Bai, nola di noski. joan gauza. Ja, daitxu behar da. A ber, bukatzen duten Ana y los 7, Samantha Roskon, zerbait egiten, collab, Georgina, begira. Bueno, agian egin denak dezakegu batea a los hemen... 7 llegan. Oh, Bai. definitivamente, no, Georgina ia, Ume egin guztiak poste. sartu reality Zuri, berdinean. ta zazpi. Ume Bai, guztiak bai, sartu bai. reality berdinean. Bai, En plan gladiadore como ring baten. definitivamente. Qué horror. Supervivientes. Bueno. Ah, ni sexinio aquí. Bo, noski bai, Venga, por hacer algo. Ze gaizki dauden gauza, ja, hemen, ja, debatitu ditugu nahikotxo. Jarraituko dugu Izan da programa zerrendan. guztie. Zer gehiago dago gaizki. Eta gaur nator berriro ere, nire arazo oso pertsonal Kabezera? bat. Oso pertsonal. Ah, bai, noski, kabezera. Pipi. Eskerrik asko. Ni. Bai, gaur nator nire arazo oso pertsonal bat saltzera kristoneko konflikto sozial bat izango Vale. balitz bezala. Txarto dago nik ura ordaintzea. Zeuek berdin jatz. Baina nik ura ordaintzea gaizki dago eta esan behar dut zergatik. Bai, esan. Nire ura, ni dutxatzen naizen ostean, nire txampu botiak, gelditzen die kostra txuri antz batekin. Ah, ja. Kal. Baina, nun ditzatzen zera? Kal, nire Ez dutxan. iruña... Bai. Kal alkalina, ditut aginak apurtuta. Eta Kriston hau, sarroarekin, ez da? ni azkenengo 15 urtietan hortz eskuil bat ikutu ez izanak ez dauko zerikusirik. Hau da, karea, urean, Bai. urean ez, Karea. uran dagoen Kriston pila dago. karearen Kriston pila arazoa. dago hemen. Bai, Pio, gero pio, horrekin pio, ez pio, makio pio. Kostra, total. Hori da, Espoliante. bai. Eta gero Eta una de apañado. arena. Ahí está. Bai, para la palma. Una de arena. Después de la cal. Qué maravilla. Baina, a ber, egia da hori, baina, kriston privilegio dugu gure ura edan Bai. dezakegula. Ni orain egon naiz oporretan, eta ezin zen txortako ura edan. Hori ematen Nun- jat. nun- Mallorcan, Mallorcan. lagun batekin. Eta, Garrafak te digo, erosten. garrafa Bai, bat, garrafak garrafa erosten, tras total. garrafa. Eta, kriston putada da, Bai. Ze azkenean, eske uragatik ordaindu behar izatea... Jodirua da. Bai, bai, Eta, bai, claro, porque das bi arazo honetan. Nik ulertzen dut, ura, municipalki gure ura, gure txorrotako ura esate oso. Ratata dela. Zergatik ordain jubiot, zerutik badator. Jendiak esaten da, hau, jendia, nik eskatzen botzut
cualquier bien o servicio. Bai. Ez dut zu, baina zuze uste duzu, hau zerutik jausten dela. Ura bai, Bai, ura jausten da definitivamente, bai. zerutik. Baina ulertzen dut, badagoela tutu sistema bat nire txorrotatik etortzeko. Tratamendu bat baita. Bai, Eta baina... bai, eta klarifikazio bat, que tratamenduak ez dakiz eixen daben, porque Bai. llena de cal. Ja ves. Tratamendu Eskala hori, da. falta jako deskalifikazioa. Baina, honetaz gain dau beste arazo bat dela, botilletako ura. Nola saldu biozu ura, botilla baten, eta kobrau 3 euro botilla No, baten ja, gatzik. ja. ez. Badakizue, nik Mallorcan jendeak eta batetzen zuela, en plan de, botilla, marka hau da hau baino hobeagoa, dauka kriston zapore hobeagoa. A ver, Hori izan biko zen Ura nombre da. publikoa, expropiación. Baina Ura egia da. da, Expropiación, baina este Badane- monte o este monte o otro es Ui, nastu danak. konflikto. Nastu danak! nire egiten dugu meloia. Eta gero badaude batzuk direla egiteko umen janaria, daukatelako mineración Es que débil, no sé qué. Ni naiz oso bai, jakine. lameaz igual que la Ur kontutan naiz oso jakine. ¿Qué me cuentas? Orduan bai. Ura nintzen. Ez, egie Ur da, handitan. egie da nire sentsazioa dela, botilla batzuk dauketela zapore gehiago mineralea. Solan? Solan ondo. Bai. Solan hau pH neutro. kritikatzen zuten Bai. solana, adibidez. Solan pH neutro. Zein da? Bezoia. Sare oso sensiblea. Uraren salbo. Bezoia ongi? Bezoia mineral zaporea, kristona. Ongi, orduan, usain zaizu. Ni ez. Arriba Jendeak miaskatzea bezala. hauek kritikatzen zuten bezoia eta solan esaten zuten Solan? zela Nik ez dut. oso garestia zeukan zaporearen... Baina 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 solan... ze txorrada dira hauek. Solan, insalu... No, gabitz gure urarekin konbetitzen, eta nik pentsatzen dut manantial guztietako ura nahastu behar izan zela. Total. Eta gero egin agua municipal, Total. ez la que hay, eta ja Total. ez da. Baino esan behar dut, solanek badaukola beste ur markekiko puntu bat dela del packaging. Iba a decir, solanek daukan gauzarik onena da botillak direla Bai. kriston politak. Eta nire Horixe da. datetxea jarroi esbetetan jarroiak dira solan botillak. Eta badau abesti bat oso politxa de Marcelo Criminal deitzen dela Solan de Cabras, eta abesti hau datza nola botilloia egiteko solan botellako bienak dien opakuak dielako. Zu vas oyes con el vodka naranja, garrafa transparente Total. baten, te pillan en el solan. No, Vale. bueno, vodka 100% naranja... opako ez da, baina. No, baina Ez. esan bies un licores Bai, blancos, bai, licores bai. blancos. Baina gin tonic, gin kas... Hoixe da. Gas, apunto. Hoixe da. Apunta, apunta. Eta zuzaz, herriko plazan, con tu botellón del Con mi solan, solan. zure Eta mi lagunekin berriro tukututaka. zeixano, nahi zen, amatxo... Mineralización, muy débil. Mineralización, cara... Ostia, itxoso. Mineralización, Mineralización. bezoia. Astian behinero, itxeo zu txiste bat. Kristona. El highlight del programa, ya está. Best moment. Hola gortuko dugu gaur. Ingeike, Nafarroako bufoiko barra sudurgorriko rekopilatorio. Best moment. Bai, nik uste dut indiko zela. Egin marko ditzak. Jarri digau a Xarma en la estrategia digital. Da la genceta, hola dauko, telefonua eskura jositxa. ¿Usa la genceta, Sharma? Txoin. Ai. Ay, que vamos al lío, ay, meloia. Bi galdera, lehenengoa, zenbat urte ditxut? A ver, badakizu adina, baina nik Esan beti esan zenbaki dut... bat. A ver, dituzu 25, Bai? baina nik beti pentsatu izan dut dituzula 28, 29 olako zerbait. Que te den por culo. Beti ari, nire adina, Panai, nire popatik adina. atzera. Zu egia da. dituzu 32? Oi. What? Hogeita zorte dauzke. Ah, no, zuk niri bai, baina nik zuri Hogeita ez. zazpi beteko ditut 28 aurten. Mira, hogeita zazpi Kriston ditu. adina. La vida. Vale, behin, bigarren galdera. Zenbat urte ditxu? A ver, pues nik esan behar nuen, pues 23, 24. Baina izango ditu 19. El número mágico. Meretzi. Emeretzi. Hogeita lau, beti hogeita lau. Baina, porque te txibauk ez zeta. Karo. Claro. Emeretzi dute. A ver, de todas formas, claro, ni Sharma ezagutzen dut, ez dakit Sharma kentzen duenean marabila guzti hau. Bai, da... Igual ikusten zaio espero- Berrogeita babyface bat. mazazpi urteko igeltxero bat. Babyface Babyface bat. 186 kiloko, berrogeita mazazpi urteko igeltxero bat. De hecho, De hecho, let's go. Sale Bertin Osborne, de repente. Ana Obregón. Ana Obregón! Hola, Scooby-Dooko maskara bat, hemen egon De naiz hecho. hasieratik. Sartu nintzen euskaltegi izan duela irudete. Qué maravilla. Bueno, Ba, bai. estrategia digital, sudurgorri. Vale. Kudeatu behar duzu. Kudeatu Bai, bai. nire esan dion Izango como. izateke primerakoa egia esan, porque niri ja egiten zait handi egia. Neska horretan hau sartzea. dauko community manager izateko behar diren bi kualitate importantienak diela adin BBC oso advokari. gaztea eta denbora libre asko. Perfecto, perfecto, justo gu ez duguna. Ni behintzat. Ni behintzat. Oain lanen nau, Bai, hemen Charlotte Hau da behintzat. zure landa. Honi eituta zu landa, ok. Noski baiet.
Oie, a ber, ari gara dragarekin nien gora eta bera, eta non dago nire bai. drag transformazioa. Vale. Xarma. Etxeko lanak da? Zuk egonik. Zuk, izena. Ez. Zein zure proposamena? Hoi da, bota propuesta bat, eta bestela jolastu. Beira, emango dizkizut, por lo menos nik zuk gure Ze teknikak. No, como niri gustatzen zaizkidana, porque nina oso friki Vale. dragitzenekin. Vale. Nina oso friki dragitzenekin, orduan niri gustatzen jat izen bat izatea zure personalidadearen islada bat. A ber, nik esan behar nuen, Divina Comedia. Buenísima. Total, y comedia que flipas. Divina Comedia da liburu baten izena. Bai, Zu badaki. ezinen jaio, ondika. Badaki. Ni, bai! ¿Qué te digo? Ni- Adibidez, ez Baita. gau gustatzen pertsona batek ukitzia dragik zen farragarri bat, gero ez bada humorea egiten. claro. Ja. A ber, ni etidanik, igual, hau da, ja, iguritzen zaizue txorrada bat, Bota, baina bota. ni deitzen ez itxaso. Bai. Eta orduan gustatzen zait beti, zergatik itxaso eta itxasoak nirekiko, edo nire pertsonalitatearekiko zer daukan. Vale. Orduan ni beti esaten dut itxaso libre y salvaje. A beira. Baina ez esaten normalean, baina libre y Y salvaje azul. orduan, azul puede ser. Bai. Begira, a ber, Turquesa mejor, Begira, Turquesa tipa hau da salvaje. animali bat eta bere amaman izena. Orduan, ezin jozu, ez diotzazu bai. Perfecto. Tampoco pasa Total. nada. Que gero, tú eres muy animala. Bai. Ez da. Salvaje, Hori da, etnika. libre y salvaje. Bai, begira, itxaso, turkesa, urdina, dauku kolorea, dauku itxasoko elementu folklorikoa ditxozu, bai, nola ditzen da itxen dozun gauza hau, antzerkia. Antzerkia. Hortik tira hogeik edo, bai, zein da zure antzeslango dokuena? Ostras, ni antzeslango, bueno. Antzeslan como tal, klasikoa ez dakit. Ofelia. Ez. Beira, ingo beste gauza bat, hau da, esgatzunean irtetzen dau, zein izan zen Hoi da. zure lehenengo maskotan izena eta hasi zinen kalearen izena. Ze, esan behar nizun, monagiloa, ze izan zen nire lehenengo papera. Betxasten nuen esan behar zin, zein izan zen zure lehenengo papera, eta nuen monagiloa. Ez, nire lehenengo maskotaren izena, Bai. ez nahi dut asko, baina izango zen ilun. Ilun? Ilun, eta zure hasi zinen kalearen izena, Hazi, mendigaina. Ilun mendigaina da oso itxusia. Bai. Ez. Badakizu, hau dala Igi Azalea. Zer? Igi Azalea, kantantia, da, bere lehenengo Bai! maskota eta bere hasi zen kalean. Raj. Bai, Azalea Street. Niria izango zen Jako Lausita, que es muy feo también. Bueno, Oso No itxusia. me gusta Hombre, Jako drag Lausita. king banintzan, igual bai. drag king. Zure Hori, zen izango naiz drag queen edo drag king. gurasuna? Ni izan naiz drag king. Osea, bueno, izan naiz. Ez, Antzestu ez duzu izan. paper Antzestu dut, maskulinoetan? Antzestu dut. Eske, graduztetan, karo, ni Edimburgon bizi nintzenean, Bai. egiten genuen performantzak astebururo horrelako kafeantzoki batean jendeak egiten zuela edan, jan, eta badago pasaten performance. Eta Vale. zeuden Baina tematika performance moia como ezberdinak. oso friki hauek. Es, Edimburgon da, es la ciudad más LGTBI friquismo. dagoen Ah, vale. en Europa, Bai, eta bai. dago drag pillo bat, orduan zeuden drag pillo bat, tal cual, baina baita ere performance, zegoen zirkoa, zegoen nik egiten nuen sin más, performance aktore moduan. Bai. Baina, nik nire karrera bukarako lana egin nuen ileari buruz eta feminitatea eta ilearen Vale, loturari loturari buruz, harremana. bai, eta egin nuen Vale. performance baten bidez, ikerketa, bai, unibertsitateko ikerketa como Vale. de estudios, Bai. eta baita ere performance baten bidez, egin nuen asketa. Eta orduan, utzi nuen, nire ilea, libre aztea, Bai. como urte eta erdi edo guztia. Vale. Bai. Y de repente, lanean, ja ez zidaten ematen rol femeninoak. Begira, ze interesante zure lanerako. Bai. Super interesgarria, eta orduan, hasi zizkiaten ematen guztiak rol maskulinoak. Eta izan zen super interesgarria, zen nahi gabe, porque ez zen izan zerbait, osea, intentzionala ez, nahi gabe, lanerako izan zen super aberasgarria, baina baita ere niretzako hasi nintzen esploratzen pila bat como nire alde maskulino hori edo, eta sentitzen nintzen ezberdin antzesten nuenean, porque benetan hartzen nintzen rolloan, eta... Begira, hori nio zu trabajo de campo. Bai, trabajo de campo, eta izan zen super interesgarria baita niretzako, oza, pertsonalki niretzako, ikerketa hori ezagutzeko nire beste, bueno, alderdi batzuk edo. Zein izan zen intzazun papel maskulino gogokuena? Egin genuen The Horror Show, Yes.
Eta nik bakizu tortzen dira bikote batzuk hasi como, eta sartzen dira etxe horretan, que es la mansión de la diversión. Pues ni nintzen tipoa, que es así como muy friki, muy tal cual. Eta zen super divertigarria. Eta Elvis ere egin nuen. Izan zeike Elvis Caino. Elvis Caino! Hori da DJ bat hartuta da. Benetan. Hartuta da, bai. Baina mendote ideia pila bat, gainean, de repente. Elvis, Iletxu. Nabien betetzen belludo, como apellido. Baina betetzen gal bizkat izena. Euskaraz nahi zu? Bai. Bai, venga. Izan leike. Izan zeike Harry Potter. Harry Potota! Baina hori da farregarria. Bai, baina zuzua da. Bai, batzuta. Jairi Potter. Harry Potota. Vale, Bai, la gustau. Bera horperikin do. Badakau. Harry Potota, me encanta. Harry Potota. Hola, esan bera. Ai, pues nik uste nire dragean sartuko dara zentu ingelesa. Eta gainera da pixka bat, uste dut izan funtziona dezakela papel femenino edo papel masculino batekin. Bai, Harry Potota. Harry Potato. You say Harry potato. Potato. I say potato. I say Potato. potota. Catchphrase. Lo tenemos, familia. Lo tenemos. Ale ba. Lehenengo sekzioa. Sold out. Itxita. Perfecto, ba. Qué guai. Ale ba, urrengoan. Gero, urrengo nitzango dugu igual, estetika. Perfecto. Ze estetika nahi duzun, guapa izan. Divina izan. Humoretsua izan. Ez, garemen guapa. Gaur inbio zulo kalian. Humorek. Egia da, xarma. Gomartzora bedetxera, eta divinak jarriko du. Gaur inbio zulo kalian. Ai, ama. Ba, bueno. Pues perfecto, pues hemen utziko dugu, pues jongo ez pentsatzen. Ale, pues. Oso ondo. Eta elkartuko gara horrengoan. Bai. Ba, urrengo arte. Take care, Harry Potota says bye-bye. Agur? Agur, familia. Hala. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.